Euskal Nortasunaren ikur nagusienetakoa izan da herriko taberna. Abertzale eta txakur txirulen elkargunea. Baina zer ari da gertatzen gaur egun? Zer demontre egiten du reggaetoiak herriko tabernan? Gaur, ikerketa taldean, abertzale ruperoak. Bergaran gaude. Hemen, kortatu eta ertzainaken lekuko hartu dute erritmo latinoek. Jardunian elkarteak dionenez, esperantza galdu da. Goazen kaleetan galditzera. Barkatu, papa, zuza arranoko bizitaguna, hor gaina bizitaguna. Eta ze pentsatze jatzu, musikian inguruan? Jo, lehen hainbeste makarra ekinta segidoan, bialten itxuan hona municipalak. Baina ontsi arregetoiak egin, Gusto, Nasare. Barkatu. Niko moduan? Bai, ez? Opa, atzaldeon. Opa. Zandozte arranoko bezero asko hemengo bezero diela baitza. Eta nahi nago jakin haber ze kontatzen dutuen musikian inguruan. Arranokua? Arrano taberna. Bai, kliente askok etortzen die eta esaten dutela musikia oso ona dago gaur. Ona. Gaur egun musikia ona eta... Barkatu. Jone jat. Bai, baina hori esaten da belen oe gaur reggaeton, baina gure musikia bezala ez dago. Onena gurea. Vale. Bueno, eskerrik asko, Vale, venga, barkatu, Taldeon. Zuza gabetan musikia jartzen da bera. Musikia! Nahi laipatia, nik etxoka jartzen itxeko goi! Balez, zuke musikari bezala zela zabiz bizitzen arranoko musikan egoeria. Hor fibria ikutoztasun, nahiko txu. Zerrizaren botzuk, taldia gare, fatal. Ekonomikamente fatal. Eta movida honean akustuzaz, pero botzuk, azkenean ikuskua jartzen, ez da entzuten, eta horre bagure kontrandoia. Ez da osakera. Etxo kontzertu aztira lekua, puro a favor. Bai. Eta Mexikoan da esateo, Keba, hau patxabeste total. Dana argazki faltu, Keba. Vale. Bueno, ahí, luego, ánimo, Venga, favor. Y ahora no ya juega ya. Música salatu gabe, puta mierda, Aitana, Quevedo. Y yo ya, zera salatu no, hemen kriston tematu, kaleko eta gade loco. Opa, Xuen. Opa. Arrano ezitxiko kanpaina bete-betian zegoan epokan zulanian egon zinen Arrano tabernan. Musikian inguruan zer dozkuzu esan? Nik esango nuke, guk orduan euskal musikia bakarrik jartzen genuala hasiera baten behintzat. Gero egisa daia, beste kamarero batzuk hasi zienian lanian, ja musikia pixkat aldatzen hasi zala eta beste rollo bateko musikia hartzen hasi ziela. Eta ni ja, momentu hortan ja lagatzea erakin egan. Horran kamarero berritzen influenzia nota uzan. Bai, asko. Tximo, zuk barruti bizi izan zinula aldaketia zela ikusten duzu panoramia? Oengo gaztiak ez dabe jakingo, nizan iten lehenengua Shakira karri nagoen Arranora. Niri gustatzen jaten, baina pendaten hainbeste degeneroko zani kontua. Ontxe, kapo, sotoalde eta olako gauzaketan entuten dira Arranon, lokaiko bide. Bai. Arrano tabernako reggaetoiaren fenomenoa barrutik bizi izan zuten haiekin egon ostean, ez da garbi gelditu, zein den erruduna. Kamarero errebeldeak, gobernuaren presioa, inork ez dakit. Histeriak bizirik jarraitzen du. Hurrengo atalean, erramu zapatuko txorimadon lehiaketaren desagerpena aztertuko du. Kalean bildu gara, usaintzen da hau pasara, guazen txosnara, euskala gerra patxarana, jo el camarero laguna kristona darama. Vitoria Nacho, ze guapa zaren gau, gaztien jainkua, senda sekretua, zaukazu eskuan, guri beden kartu. Latino. Jardun elkarteak dionez. Jardunian. Pero guri bat ez da zu seri, tipo... Mego! Cigarro? Por ahí.